Gero, trintxerpen oinezkoentzako zeharkako komunikazio hobetzeko proiektua, hau da, egun hauetan jende aurrean ikusgai dagoen Errenteria kaleko igogailuaren proiektua. Eta bestetik, Andona egin, Ulia hiribidean eta Azkuene goia urbanizatzeko proiektua. Bestetik, urbanizazio lanetarako 1.861.688 euro jasoko ditugu, 2.821.587 euroko aurrekontua duten 4 urbanizazio lanetarako. Lanak izango dira, Donibaneko Zaharren etxearen inguruko irisgarritasuna eta hirigintza hobetzea, hau da, Elizatarian egingo dan igogailua, hemen ikusten duzuten igogailu hori. Bestetik, San Pedroko linea azpiegitura berriak eta lurrazpian sartzea, Pauleneako eremua berri urbanizatzea, 2. fasea, proiektu honi dagokion 2. fasea, eta Mendiolako bidea urbanizatzea.